etorri zitzaionean, hau da nire semea, nire maitea, horregan dut nire atsegina. Guk geurok entzun genuen zerutik etorritako ahots hori. Berarekin mendi santuan gaudela. Guzti honek sendotu egin du gugan profeten hitza. Eta ederki egiten duzue zuek hitz hori erne eutean. Toki junean argi egiten duen argia onziari bezala. Harik eta eguna argitzen hasitzen artean. Eta azpizara zuen bihotzetan sortu ere. Hau nahi izana. Hartu zituen Jesusek berekin Pedro, Santiago eta honen anaia Joan, eta mendi goi batera igo zen. Hiruen aurrean antzaldatu egin zen, aurpegia eguzkia bezain bizizan zeukan eta soinekoak argia bezain zuri. Eta Moises eta Elias agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zen orduan eta honela esan zion Jesusi: Jauna, bai ederki gaudela hemen, nahi baduzu egingo ditut hiru txabola, bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Hizketan ari zela, hodei argi batek estali zituen, eta hodeitik ahots bat entzun zen. Hau da nire semea, nire maitea, honengan dut nire atsegina. Entzun ezazuen. Hori entzutean, hausnez, lurrera erori ziren ikasleak, beldurraren beldurrez. Hurbildu zitzaien Jesus, ukitu zituen eta honela esan zien: Jaiki zaitezte, ez izan beldurrik, begiak osorik, Jesus bera besterik ez zuten ikusi. Menditik bera jaitxerakoan, Jesusek honela agindu zien: Ez esan inori ikusi duzuen hau, harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Jaunak esana. Gaurkoan, antzaldatzea, transfigurazioa ospatzen ari gara, eta igandean, izanaren liturgikoki antzaldatzea, transfigurazioa igandearen gainetik gelditzen da. Hau da, Elizak halako liturgiaren aldetik halako garrantzi berezi emana izan dio ospakizun honi, jai honi, eta guretzako errazkinen gainera hainen gurean, hainen gutxuna, hemengo festak ospatzen ditugulako. Baina edozein kasutan alartzen gara halako momentu konkretu bat izan duzela, Jesusen bizitzan gertatutakoa, beste hainbeste eta hainbeste bezala, baina honi halako garrantzi berezi bat emana izan zaio. Eta nik esango nuke Jesusen bizitzan antzaldatzea edo transfigurazioa halako salbuespen bat bezala izan duzena. Ohartzen gara, Jesus mundu honetan egon duzen garaian, batez ere edo ia dena egin zituen gauzak gehienak izan duziren oso gauza normalak. 33 urtetik, 30 eman zituen bere bizi ezkutuan eta bere bizi ezkutua izan duzan bizitza normala, beste edozeinena bezalakoa. Eta hori da bere bizitzaren 80%. Erreparatzen da diogu pixkoak, evangelioek eta kontatzen digutenari, hor bere jaiotzako kontuk, eta gero bakarra 12 urte zituela tenpluan galdu zeneko pasadizko bakarra egitzen zaigu. Besterik ez zaigu deus aipatzen eta ditzen dugu Jesusek beste bezala, bere ikasketak egingo zituela, sinagogara joango zan egun batetan, lagunduko zion Joseri bere zurgin lanetan, bere bizia normala izan zen. Gero, ohartzen gara, bere bizi publikoan
baita ere bazituela bere lagunak, eta bere lagunak lehendikan izango zituen, esate baterako Lazaro, Marta eta Maria oso lagunak zituen, baita ere ikusten dugu, esate baterako Joanek aipatzen digun aurreneko mirariak gertatu zen ezkontza batean, horrek esan nahi du Jesus gonbidatu bat zegoela, bere aidek edo bere lagunak izango ziren eta gonbidatu zuten, eta ikusten dugu Maria ere bertan zegoela. Horregatik, ohartzen gera Jesusen bizimodua beste edozeinen bezalakoa izango zela gutxi gorabehera. Esaten zaigu, denetan gure antzeko egin zela Jesus, bekatuan izan ezik. Eta bere bizi publikoan ere, ikusten badegu, mirariak izan ezik, gaineko gauza guztiak ere oso normalak dira. Jesus baten zen, jendeen etxeetan bazkaltzera edo afaltzera, Jesus egoten zen bere adiskideekin. Jesusek erakusten zuen egia da, bere garaiko jendearentzako bere jakinduriak harrigarriak zirela. Bere irakaspenak jakinduri sako bat transmititzen zutelako. Eta aldi berean, ohartzen ziren koherenteak zirela, ez zirela haiek ikasitakoaren kontrakoa baino halako nobedade puntu sako bat ere bazeukatela. Baino, hortaz aparte, ikus dezakegu Jesus beti gauza oso normalak, oso ohizkoak egiten. Oso salbuespen gutxi ditugu eta horietako bat gaur ospatzen ari gerana, transfigurazioa. Jesus agertzen da oso modu berezian, bere 3 ikasle hauen aurrean, Pedro, Santiago eta Juan. Esate baterako gero Olia mendira, azken afariaren ondoren 3 hauexek eramango zituen, Pedro, Santiago eta Juan. Eta hantxe, Jesusek bere aintza erakutsi nahi izan zien, Tabor mendian. Eta haiek halako sentitu zuten halako poza, halako ongizatea, hantxe egon da Jesusengandik hain gertu. Baina, ohartzen gera, Jesusek askotan ere mirarietan gauza bere egiten zuen, eta teologian deitzen zaio sekretu mesianikoa. Jesusek mirari bat egin eta askotan evangelistak esaten digu nola esan zion, nola adierazi zion miraria jaso zuenari. Zoaz eta ez esan inori egin dena, edo bordezazu edo bakarrik apezen esan edo bakarrik olako gauzek. Gaur kontan ere, bere 3 ikasle hauek gauza bera esan zien. Ez ezer esan, harik eta gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Modu hortan, Jesusek garbi utzi nahi zuen bere gizatasuna. Gizakia zela, gure antzekoa zela gauza guztietan. Horregatik ikusten dugu Jesus goseak pasatzen, ikusten dugu Jesus negar egiten, beste bere lagunak negarrez ikusita kupitu eta Jesusek negar egiten zuen. Ikusten dugu Jesus humorez bromak egiten, ikusten dugu Jesus oso Jesus humanoa ikusi dezakegu. Baina, Jesusek garbi, guk hori garbi ikustean ez zuen, gizaki egin zela gure antzeko benetan bekatuan izan ezik. Baina, baita ere, bere jainkotasuna deskubritu egin behar den. Eta horregatik, mirarietan, arki dezakegu, baita ere, bere profezietan, baita batez ere, bere piztueran, orduntxe agertzen zaigu bere jainkotasuna. Gaur ospatzen ari garen festa horretan, transfigurazioan, antzaldatzean, bere ikaslei jainkotasun hori adierazi nahi izan ziren. Seguru asko, haientzako esperientziura oso importante izango zen eta bizin gordeko zuten bere bihotzean. Bereziki momentu txarretan, momentu zailetan, krisialdietan, persekuzioetan eta horrek emango zien indarra aurrera segitzeko. Guk ere eskatzen dugu Jesusi bere gizatasuna ezagutuz eta bere izaera hori maitatuz bere jainkotasuna ere deskubritu dezaguna. Fedearen bidez bere jainkotasuna ikusi eta horrek eman dezaigula indarra fedeari, kristau bizitzari, mundu honetan gauden bitartean beti bihotzetik eusteko. Sinisten dut,
igartuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoiko Aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilek epaitzera eta dutela. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza, Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaur egun honetan, errazkingo herriaren alde. Festek lagun dezagutela, alaitasunez bizitzen, elkartasunean, maitasunean eta baita ere fedean. Eska dezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki, Etxeberriko hildako guztiak, Josu Estanga eta Jose Mari Oreja jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten. Eska dezaiogun Jaunari, entzun Jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzenz egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Santu egizkizu Jauna gure emaitzak, zure semean zaldatuaren misterioaz eta haren arniaren biziraz, garbi gaitzazu gure bekatuetatik, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari, egokira bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko guztitu beti ereko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Beronek, gure abezerako bazen bere gorputza, argi betez jantzit agertu zuenean, bere egintza erakutsi zien aukeratutako testiguei. Horrela prestatu zituen bere ikasleen bihotzak gurutzaren lotsariak garitzeko, eta Elizaren buru izanik, bere gorputz osoan argi egingo zuen bizdira agertu zuen beragan. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatuz. Kanta dezagun hain geruekin, zeruko kanta bederena, santua, santu, santua zera, Jaungoiko gure Jaungoena, zeru
saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, hogei hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasle eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Ajalutuan berdin kalizanturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kalizan data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odoigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure salbitzari onartu daituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean bandiran gure sendeak eta hildako guztiak, bereziki etxedareko hitako guztiak, Josu Estanga, Jose Mario Oreja, harritzazu zure horbegiaren argitan. Errokizak izteko horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Doatsuarekin, San Jose ere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure herria zerura zerana, santu izan zure izena, etor begiz zure erregoa, egin begiz zure naia zeruan bezala gurean ere, emaitu zuro egunotako odia, barkatu gure zorak, guk ere gure zorriak barkatzen dugu izero. Baina atera gaitzazu gintzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emai guztu pakea gure botan, zure errukiari eskertik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esan da apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin.
Hona hemen jangoiko Ibildo Jauna munduko bekatu bat kentzen duena, zoriontsuak jaunaren bila deituak. Egin ezagun odoituz. Jaiko jauna, zure semeen ereintza, agertu zetuen antzaldatze egunean. Iguzu zure eskutik hartu egun janari honek, zure semearen antzeko egin gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez